Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bai, aurkitu dut hegaldi bat super prezio honean. Bai, 60 eurotan uzten digu Bombaien. Bai, te lo juro. Bai, aste bat pasatzera goaz Indonesiara, ez? Furgoneteo pixka eta egitera, eta ikusi genituen argazki batzuk super ederrak, sumendi batenak, eta, abentura gustatzen zaigunez ez, goaz arat. Nola? Txindoki? Ez dakit, ez dut ezagutzen, ez dakit non dagoen. 1950an, 28 milioi bidaia turistiko egin ziren. 2019an, 1.800 milioi bidaia. 1.800 milioi bidaia horiek petroleoa akaskoporro erretzen egin dira. Turismoa jasangarria izan aldaiteke. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Eska eta Binies ibaiak baitira, Almadizainen urak. Eska ibaiak eta ibaiadarrek, Belagua eta Binies, aitzina egiten dute Malda pikoetan behera, eta Ibar meharretan barna. Erronkari barko 7 herriak zeharkatu da. Ur laster eta biziak dira benetan. Lehengo Almadizainek eziak. Gaur egun berriz, bizibide dira. Bizia aratonat daraman korridore ekologiko oparoak. Ur horien artean badira natur baliabide baliosak, hala nola, Belaguako errekaren ibilgu kordatua edo ezkan ugari diren tobak edo kareharrizko harriak, maskor edo aho erdi irekia duten itxura dutenak. Eta gaurkoan Xabier Torresekin gaude, Baztango merkataritza eta turismo zinegotzia da, eta berarekin turismoa eta jasangarritasuna, harreman horretaz solastera etorri gara, egunon Xabier? Egunon. Nonbaitetik hasteko, Baztanera etorri gara, Baztan Nafarroan bereziki turistikoa den toki hoietako bat delako. Baztanen, ze pixu du turismoak? Baztanen pisue badu turismoak, sentsazioez aparte datuek ere hala erakusten dute. Ez duk errango gainera bakarrik Nafarroako alderdi turistiko bat denik, nik errango duke maila estatalean ere jomuga turistiko bat dela, eta erran bezala sentsazioez aparte ez, karriken ikusten dugun jende kopuruaz aparte datuek ere hala erakusten dute. 2021an, intzen orako frogatxo bat, antena batean abertzen bat mobil zeuden konektatuek abuztuko egun batean, eta 54.000 inguru mobil zeuden, nahiz da filtro batzuk egin behar zizkion datu horri, erakusten dute pixket ze afluentzia baden, ze etorrera baden jendiana. Baztaren 7.000 biztanle badire, beraz. Bortziretan bertzein bertze, eta egun bat ez gara orduen, holaxen. Kontagailuak ere bai egin dituen, ere ikusteko fenomenoa zenbakitan zenbatekoa zen, eta ibiez Amaiur eta Xorrosinen baitu kontagailuek, eta hor 60.000 persona hurbil pasten dire Xorrosinera adibidez. Edo alojamendu turistikoen kopuren aldetik, 210 alojamendu daude Baztanen, 2.500 plaza eskintzen duzte, eta adibidez, Bortziriakin konparatuta, Bortziriak ere jende kopuru berdina du biztanle, 8.000 inguru, eta haiek 1.200 plaza eskintzen duzte. Hau da, gure inguru hurbileko bikoitza dago Baztanen. Orduan, bada errealitate turistiko bat, duela urte batzuk bazena, baino agian ez zena aurrikusi olako gorakadakin etorriko zena. Eta izan da pixkat turismo politikak izan dire promoziozkoak,
ez? Hori izan da turismoa gestionatzea gaur den egun artio, baina bai badugula arautegi aldetik eta ordenazio aldetik defizit bat, ez? Eta bueno, erronkak diren nolabait ere bihurtzea, ez? Ordenazio hori, araugintza hori, bihurtzea pixket promozioko bide guk turismoa nahi diogun forma hori emateko. Bueno, Xabi, baino turismoaren erregulazioaren afererekin sartu antzinetik, erran dugu, jende pile bat etortzen dela baztanera, horrek ekonomian ze reflejo du, erran nahi dut, lanpostu handana bat sortzen ditu horrek, ze pisu du ekonomian? Zuzenki, lanpostuek sortu baino, lanpostuek mantentzen du, lanpostuek egonkortzen du, erran behar dugu, ehuneko 68, alojamenduena dela jarduera osagarri bat, ez da jarduera principal bat, eta ehuneko 70 gutxi gora bera badu plantilla, ez du plantillan jendia. Orduan, jarduera osagarri bat da, generalian, nekazaritzari lotue. Bazanen dauden alojamenduen ehuneko 37 dire landetxeak, eta landetxeak hasi ziren azkenean, nekazalguan, jarduera osagarri bezala, eta zentzu hau nolabait ere mantentzen da oraindik ere baztanen. Zuzenki ez diren lanpostuak gehiago dire sortzen duenak turismoaren fenomenologiak, ez? Adibidez, ostalaritzan edo gainerako merkatal zerbitzuetan eta bar. Beraz, ez ditu sektoreak desplazatzen, baizik eta aldrebes, adibidez, igual nekazaritzari ematen dio bultzada txiki bat, ez? Hori gala da. Neurri batean, erraten aldugu ere bai, suertekoa garela, bere alde on eta txarrekin, izan ere, olako jende etorrerak zuk enpresa bat abiatzen duzunean, ematen dizulako nolabaiteko aukera, ez, edo segurtasuna, urteko hilabete batzuetan, salmentak hor egoin direla, ez, eta bai, desplazatu baino, errango nuke jarduera osagarri bezala baliozkoa sortatzen zaigule. Beti ere, segun ze turismorekin, karo, erran nahi dut, igual, ez dakit turismo mota batzuk, izaten aldire, ez dakit bertze sektore hauekin kompetitiboak edo, adiez, aroztegian egin nahi duten historia horrekin edo, ez? Baina, hortan gehiegi sartu gabe, hau, Nafarroa ekologikoa programa da, eta beraz, jasangarritasunaren afera jorratu nahiko genuke. Xabi, gaur egungo turismoak erabateko lotura du erregai fosilekin, ez? Kotxeak behar ditugu, kotxeak erabiltzen ditugu hemendikara joateko, hegazkinak. Hitz batean, gaur egungo turismoa jasangarria da? Errango nuke, plantatu dagoen moduen, turismoa berez, prisma hortatik ez dela jasangarria, ez? Erregai fosilak, ibilgailuek eta alakoak, bistakoa da, zer eragiten duen prestaturik ez dauden herri hauetan, eta alde hortatik erregaien kontsumoratako zer suposatzen duen autokarabana, lau toneladako autokarabana hundi betzuk tortzen zaizkigu gero eta gehiago, eta guzti hori etxea zurekin eramatearen horrek badu bere aztarna, ez? Nolabait ere ekologikoa. Beti ere, gustatzen zait ere sartzea bertze aldagai bat, eta ekosistemaren parte gizakiok ere bagara, eta hor dago jasangarritasun sozialaren kontua. Ez? Guk egin dezakeguna hemen da, nolabait, turismo kopurua alde batetik eta turismo mota pixkat findu zein nahi dugun eta non nahi dugun eragitea, ez? Bertako ze jarduera estrategioetan nahi dugun eragitea turismo horrek jasangarri izan daien sozialki ere baztan bere ezaugarri sozioekonomikoak mantendu ditzan eta ez daien erabateko dependentzia batean egon, ez? Lagungarri izan daiela nolabait ere eta noski baztan landa eremu bet da, arras markatuek duenak bere politika berdiak, ez errango dugu, eta mezua ere hemen ez bakarrik ekologikoa, euskara ere bai sartute, edo gure bizimoduaren mezua pixket zabaltzeko puntu bat izan daiteke, eta hori izango zen pixket gure jomuga turistiko bezala ezaugarritzeko erronketako bat. Bai. Eta ingurumen kalten kontuarekin akitzeko, turismo hori ere agian lotzen alzaizkio bertze inpaktu mota batzuk izaten alda, turismoa izaten delako handizetan erabat kontsumoarekin lotuta dagoen sektore bat delako, edo igual, ez dakit, bioaniztasunan bertako paisaian kalte egiten alduelako. Hor ikusten dituzue arazoak ere?
Bai, aipatu duzu adibidez paisaian kalte hori ez, Aroztegiako egitasmo urbanistikoa hor dago, badula, bere otso bat da ez, egitasmo urbanistikoa, bere turismoko ardilarru horrekin egina, eta, hoi izan daiteke paisaian eraginetako bat, edo lur ez irigarrietan nola eraikitzen dugun edo nola uzten ditugun afer hauek edatzia, hor dugu adibidez Aritzakun, hor dugu bertze leku batzuk, igual beste mota bateko babes bat behar dutena, eta ez horren bertze esplotatzeko gai izango direnak, ez? Kontsumo aldetik ere bai, interesgarria zaigune da, bertako produktua kontsumitzea, pixkat bertan ziklo motzean gelitu daitezen kontsumo zirkulu hauek, eta hor badago bai zer egina, eta kulturalki ere bai zer aldatua, edo behintzat aipatzen ginuen mezu hori hemendik eramaten aluen medute beraien etxetara, egingo du zerbait. Eta, Xabi, zuk erramezala guk ere beti solasten gara kalte ekosozialetaz, jendea egia da hasi dela kexatzen ere baztanen eta toki handizetan gehiegizko turismo batetaz. Aipatzen aldituzu egoten diren kexa nagusiak edo ze kalte sozial izaten diren gehien aitzen direnak? Ezakit ez, trafikoa izaten alda? Bai, kexak, badire hauniz batez ere hasi zirenak 2020ko uda parte hortan, ez? Pandemiak alerta egoera ekarri zuen historia hortan, hurbileko turismo haunitz egon zen, ikeragarri goratu zen historia, eta hor jaso ziren kexak batez ere hoixen. Haunitz igual nekazari bere lanak taola egiten egon, eta nola grabatzen zieten baimenik gabe zimino baliera bezala erten zakuten, batez ere da ibilgailuen kexa hoi, gure herriek ez daude prest, alako ibilgailu kopuru handie jasotzeko, eta honitzetan gure kultura da, hemen baztanen bertan, anfitrioi onak izatea eta ahalik eta gehien etortzea, baino guzti horrek neurri bat behar du azkenean herriek bizitzeko baitire, aurrek jostatzeko, eta bar. Eta gero bertze kexa, igual ez dago jateko lekurik, edo jendea karriketai pile bat dago eta pixkat bat ez dela sentitzen igual bere herrien, ez duelako zaunik ere ikusten, edo, zentzu hortatik edola kexak, etorri dire gehien bat. Eta, Xabi, aipatu duzu pandemiarekin hurbileko turismoa sustatu zela, edo hurbileko turismoa egon zela gehiago. Posible da turismo jasangarri bat, eta horretarako agian beharrezkoa da hurbileko turismoa. Hoi da irtenbide bakarra, turismoa jasangarri bihurtzeko. Adibidez, baditugu bertze eredu batzuk eta egiten direnak inguruan, eta adibidez iparralden taola, zenbait elkargotatik, sustatzen dena da, batez ere hartzen dituzte igual 230 kilometro, ez? Eta beren sustapen ekintzak eta hola izaten dire, promozio ekintzak izaten dire, hortara bideratuek. Ez horren bertze, igual turismo inglesa edo hortik goiti daien hortara, ez? Honetzetan jotzen dugula, ez dakit, orduen eta urrunago, jendia deitzera orduen eta hobe, eta honetzetan milioika biztanle garela ezagutu behar dugu, jakin behar dugu 200 kilometroen bueltan, ez? Zuzen ere, biziko kidei ere galdetu diogu haiei zer bururatzen zaien turismoa pixkat jasangarriago egiteko. Aupa Gorka, bizi-bizikin turismo iraunkorraz hitz egiten dugunean, ulertzen dugu edozein helmuga turistikotan honen inguruko planifikazio eta kudeaketa egoki baten beharra ezinbestekoa dela, ez? Turismo iraunkorrak ardatz desberdinak ditu, ez? Bertakoen bizikalitatean eragin behar du, bertako ondarea eta baliabideak balioan jarri behar ditu, eta nola ez, bertako agente turistiko eta sozial guztiak barneratzen dituen turismo bat izan behar du. Zentzu honetan, ze proiektu edo adibide egon daitezke,
bueno, adibidez, Zumaian, daude euskera bezalako baliabide eta ondare kultural garrantzitsua balian jartzeko proposamenak. Bertan, euskera pixkat ardatz daukaten bisita gidatuak antolatzen dituzte. Eta bai herritarrentzat, bertakoentzat edo bai kanpotarrentzat interesgarriak izan daitezken bisita gidatuak dira. Beste aldetik, adibidez, nola ez, turismoan iraunkortasun naturala da beste ardatzetako bat, ez? Gure ingurunea babestu eta indartzea izan daitezken helburuak. Zentzu honetan, adibidez, alojamendutan, kontsumoa, gutxitzea ahalbidetzen duten sistemak ezartzea, bisitarien jarrera hobetzeko protokoloak, horrelako adibideak aipagarriak dira. Beste aldetik, adibidez, alojamendutan bertako produktuekin lanketa egiteko proiektuak egon daitezke, adibidez, bertako ekoizleekin batera produktuen saskiak biltzen dituzte, eta horrela bisitariak alojamendura iristen direnean, jatekoa edo bertako produktuen saski batekin lortu dezakete. Beste adibide bat, adibidez, bide berde baten inguruan sortu daitezken, lanpostu berriak izan daitezke, azkenean bertako ekintzaileak eta aukera berriak aurkitu ditzazkete horrelako baliabide turistikoetan, eta adibidez, Leitzaran plazaola bide berdean inguruan sortu diren bisita gidatuak, inguruko baliabide natural eta kulturalak balioan jartzen dituzten bisita gidatuak emateko gidariak formatu dira, eta horrelako eskaintza sortu daiteke edozein herritan. Beste aldetik, gaur egun turismoari egokitzen zaizkion masifikazio arazoak ekiditeko proiektuak ere badaude. Adibidez, zuen lurraldean, Xerroxingo ur-jauzian inguruan arazo bat zegoela jakinda, horren inguruko azterketa, ingurumen inpaktuaren azterketa bat egin zen, bisitarien fluxuen kudeaketa nola berrantolatu ziteken aztertu zen, eta baliabide masifikatu horren inguruan soluzioak emateko ere proiektua gauzatu zen. Eta, badaude aukera pila bat, eta turismoa jasangarri egiteko, edozein ale txiki garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Beraz, poliki-poliki denen artean egingo dugu. Erran dugu, Xabi, turismoa hurbilekoago egin behar dela. Hala eta guztiz ere, turismo gutxiago behar dugu. Nik uste turismo gutxiago ez dakit, behar duguna da asmatu ze kopuru eta ze turismo mota nahi dugun. Eta nire galdera, azkeneko galdera hain zuzen ere hori zen, ez? Zenbat da aski? Hori da, ekologismoak mahai gainean jartzen duen galdera nire ustez erradikal bat, bizitzaren aspektu guztietan txertatzen aldena eta turismoari ere galdetzen altzaiona. Zenbat turismo da aski? Aski da oreka bat emango dizun etorrera. Azkenean, oreka bat bizikidetzarako, eguneroko biziendako, baina era berean ere zuri ahora ogie kartzera lagunduko atzun oreka hori. Hortxen, Xabi Torresen hitzak egin dugu, hausnarketa txikitxo bat, sarrebara bat bertzerik ez, turismo eta jasangarritasunaren kontu delikatu horri ez, azkenean turismoa seguraski jasangarritasunaren ikuspuntutik kritikagarria da handitz aspektutan, baina hor dago lanaren arazo hori, turismoarekiko dependentzia hori,
eta bueno, erronka bat, nola ez, gaur egungo jendarte honetan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.